zutitu eta oinez hasi baino lehenago katamarra ziginen mundu hau arakaten eta kolpe bakoitza hartu dugu neurrian ikasitako dena gorde dugu barnean aukera bakarra norberak egiten du bere bidea ez dago besterik aurrera jo beharrean gara bete gariko terra zein da gure azken helburua makina bat galdera jakin nahiko nuke nik erantzuna eta urte